urtebete pasa da gure bizitza gure bizitzetan salbuespenezko neurriak ezarriz, baina hori aldiz ez da gertatu eredu sozioekonomikoari dagokionez. Kapitalak bere hartan segitzen du eta ez diote inolako salbuespenik ezarri gauzak errotik aldatzeko. Angela Davisek esaten duen moduan kapitalak irabaziak pertsonaren gainetik jartzen ditu. Aberastasuna gure osasunaren gainetik eta kodizia gure premiaren gainetik. Hau da, hain zuzen ere, aldatu nahi ditugun gauzen logikak. Logika kapitalista hau guk ez dugu onartzen eta argi eta garbi esaten dugu eta gobernuak gazteon miseriatik urruntzeko neurriak hartzea ezinbestekoa da, neurri ausartak gainera. Horien artean egongo litzateke 1200-eko soldata minimoa ezartzea, 35 orduko lanaldiak ezartzea edota enplegua suntsitzeari uztea.